Ramona Astigarraga. Encarnación Basarrate Burgoa. Adelaida Echevarría Ibarra. Sergia Echevarría Ibarra. María Mercedes Izaguirre. Moisés Hugo Abasolo. María Begoña Moreno Echevarría. Tomás Lecue Echevarría. María Lourdes Moreno Echevarría. María Pilar Salaverría Eguiluz. Tomás Sierra Echevarría. Isabel Tutor Izaguirre. Ascensión Ugalde Basauri. Sabino Uranga Oceri. María Manuela Zamacona. José Goyarrola Aguirre. Eguerdion guztioi eta ongi etorri. Duela 85 urte entzun zen sirena hotsak gogoratu digu hementxe bertan gertatutakoa 1916ko gerran. Bombak, erasoak, tiroak eta horien artean 37ko maiatzaren 19an sarraskia hementxe bertan Galdakaon, gure herrian. Hemendik metro gutxira zegoen babeslekuaren atarian hil zituzten Ramona, Moisés, María, Mercedes, Sabino, Tomás, aipatu ditugun 16 herritarrak. 35 urte zituen batek, 11 besteak, 43, 15 urte bakarra. Familia askoren etorkizuna apurtu zuen bomba harketa etzen gure herriaren aurkako eraso bakarra izan, 28 bombardaketa sufritu zituen Galdakaok, gutxienez 40 hildako. Beste horrenbeste jasan zuen zuten Otxandiok, Gernikak eta Durangok, adibidez, herri oso bati eragindako mina, zapalkuntza, bortxa. Hoy queremos recordar a todas esas personas, vecinos, familiares, amigas, a las que arrebataron la vida cuando buscaban un refugio para resguardarse del ataque fascista, uno de muchos en Vizcaya, en Euskal Herria y en otros tantos pueblos. Lejos de su localidad natal, en Jaca, por ejemplo, pues fusilaron al galdakoztarra Pedro Asúa Zubiaur. Sus restos están todavía allí, en una fosa común. ¿Verdad? Justicia y reparación, recordar para no olvidar, saber lo que sucedió para que no vuelva a ocurrir. Y por eso está hoy aquí con nosotros Josu Larrea, él es familiar de Pedro Asúa, al que invito a subir. Es que ricasco, Josu, ahora instruirá.
dagoenez, Galdako jasandako bombardaketa latzenaren urteurrena dela eta fusilatu eta desagertutako amamaren nebarena, Pedro Azua Zubiaurrena, kontatzeko eskatu doztie eta hori segiten saiatuko naz. Familian, beti jakin izan dugu Osaba fusilatu dela, eta gaia urten izan danetan normaltasunez komentatzen zan. Etzan sekretu, baina gauzan dirik bezkenkien, gerora lotu dugu zan ari solte batzuk baina. Bagenkien, voluntario joan zala, Izquierda Republikanako Zabalbide Batallorian, presaukiela fusilatu ebela, 21 urtebaz, eta udal langile bat etorriakola amamari, kanposantu ondoko iturrian dabilela, sobre baltz baten fusilatu izanagatiko multa emotera. Neube kartzelan nagoela, jakin eban jakan izan zala fusilamendua, eta horrek emone ustan bere ibilbidearen eta gorpuaren bila azteko aria. Lehenengo urratza, Arantzadiko Pako Etxebarriari idazte izan zen. Eta bere erantzunagaz, jakan bizidan Santanderreko idazle baten liburu abialduzta. Esteban C. Gomezen Eleko de las Descargas liburuan, jakan izandako errepresioaren kontakizuna egoan. Eta amaieran, eraildakoen zerrenda. Hortze egoan, Osaba fusilatu ebeneko data. 1918ko otsailaren 7a. Mas sin nombre jarrita ondoan. Ilarriko liburuan lez. Al izan nebanean, 2007an, Galdakoko udalari informazioa eskatu, eta jakara joan da, bertan zain neukan Esteban Osabaren heriotza ziurtagiriaz. Ilerrira joan eta hasieran ezinezkoa zala esan ustien arren, behin liburuan topatuta, orduko gorpuak, 15-20 artean, urte hartan, 38an, non egoazan kokatu dendun Ilerriko langileen eskutik. Gogora institutora idatzi arren, eta eurek Arantzadiri enkargoa pasa, etxan arrastorik agertu, baina gerora bere paiketaren espedientea topaneban Madrilen, eta horrek gauza asko argitu dauz. Langile batailoi baten eukiela esklabu. Egun batean Galdakoko eta Areatzako Soldadu Nazional bi joan jako zala bizitan. Bizita horretan, gerra laster amaituko zala, esan eutziela, eta eurek jarraian joan zirala kuartelera salatzera, hortik falangera, eta handik gobernadore militarren gana heldu. Arek, soltzara generalaren aginduz, epaiketa sumarizimoa egiteko agindu. Arratsalde baten epaitu, eta hurrengo goizean fusilatu. Gerora, Galdakoko oraingo gobernu taldeak hartu eban ekimena. Tartean, aurrekoak jakan gestioak egiten ebilela esan arren, bertaratu eta han ezer estabela hartu argitu. Eta lan lortu izan duguz, hango udalaren oniritzia eta Aragoiko gobernuaren baimena, bere gorpua eta inguruko besteak ataratzeko. Horren zai gagoz oraintze, gero albalitz identifikatu eta bere sorlekura, Galdakora, Elezaldera, hueltatzeko. Egia behar dugu, erreparazioa bilatu gura bada. Egia, familiarentzat deskantsua da. Behingoz, dolua egin alizatea gure historioaren atal hori ganora zitziz. Deskantsua dakar, non dagoen jakite dutzak, are gehiago bere sorlekura bueltatzeak. Urte luzez, jakingura eta ezinaren osteko deskantsua da eta izango da. Izen barik lurperatu eben, beste asko lez, izilara zigura izten dago agerian. Eta eragindako bildurrak lortu eban Euskal Herriko etxe askotan isiltasuna sartzea. Danok dakigunez, etxe askotan ez da berbarik egin gerraren inguruan, etxeko hildako edo preso hartutakoen inguruan. Ez da harakatu, ez da egia bilatu, isiltasun horretan gorde da, baina barruak egia eskatzen da. Gizarte honen osasunagaitik be, jakin beharra dago. Danok nahi, merezi eta behar dugu egia. Barriro gertaz daiten eta hurrengo belaunaldiek etorkizunerako oinarri sendoagoak izan dagi esan. Izan be, ezin da gaurko gizartea ulertu, aurreko belaunaldiek irentzi behar izan dabena jakin barik. Azken urratxok sortzen doztiezan sentimenduak honesek dira. Ezer baino lehen, Pako Etxebarriaren txako, Santanderreko idazlearen txako eta Galdakoko udalaren txako, eskerrona. Bigarrenik, zer topatuko dugunaren aurreko zalantza eta amaierar arte jarraitzeko gogoa. Eta guzti horren gainetik, emozioa, Osabaren ibilbidearekiko jakingura handiagoa eta batez be, gure familian behintzat ganorazko dolua egiteko aukera lortzaren posa. Beste familia askok ondino lortzeko dagoena. Hori bai, bere arrebek eta koinatuak, bera begudari izanak, bere azken denporetan AOPK, izu aldo zune, esan eustanak,
prozesu honen amaiera ezin ikusteak pena ematen du. Baina ahal izan dana eginda dago, horrek kontsolatzen da. Pues se quedaba mirando a los aviones, pues no le daban importancia. Los aviones cuando pasaban no los veían y tomaban nota. Thank you.
mejoró y se vio el cielo, se vio, ¿eh? Ahí le he tenido mis brazos y me ha arrancado el tiro, me ha arrancado. Horren esplosiñagas, veran hecha con paseo, ¿sabes? Vaya la bacho aquí, buena, onduan, escapé ya con Hilda, claro. Gizona hil. Que sobre todo que tiene que haber paz. Eskerrik asko eta zorionak artea emozioak azalarazteko bidea da duda barik, irudiek, mugimenduek, musikak, dantzak zenbat transmititzen duten. Eskerrik asko beste behin June Agirre eta Garazi Arrese koreografia berezi hau garku egunerako prestatzeagatik, sortzeagatik. Eta mille esker, eneko arraibiri ere musikan asketa unkigarri horregatik barrua mugitu digu benetan. Ez da gaur hemen aurkezteko dugun sormen lan bakarra, memoria historikoa etenik izango ez duen lanketa izan dadin nahi du Galdakako udalak. Zeregin horretan ari da eta haren ertzak barne bilduko dituen irudia sortu nahi izan du. Hau sortzeko enkargua ere, ba, herriko artista bati egin dio. Beraz, eskerrik asko Javier Elorriaga herriari, memoriari, etorkizunari opari hau egiteagatik. Berak sortu du irudi hau, memoriaren inguruko lanak borobiltzeko, hau da irudia. Hemen gurekin egotekoa zan Elorriaga, baina ezin izan du eta idatziz bidali digu sormenaren azalpena. Decía que hoy quería estar aquí con nosotros Elorriaga, pero no ha podido ser. Eso sí nos ha mandado por escrito sus sensaciones sobre esta obra. Dice así: hay acciones humanas oscuras que enmudecen las culturas que construimos. Son de una violencia extrema. Hay pocas imágenes que puedan dar cuenta de ello. Imágenes de cuerpos despojados que miran sin consuelo otros cuerpos tendidos sobre la tierra. Pero hay otras formas que se levantan silenciosas en recuerdo de aquellos que ya no están. Son agujeros o masas sin imagen. Esas formas circulares, a veces vacías, a veces llenas, que aparecen en el dibujo, quieren respetar el hueco de las miradas detenidas en la tragedia que es la guerra. Ojalá que en su soledad lleguen a cumplir esa difícil misión. Eskerrik asko beraz, Javier, zure eskuzabaltasunagatik. Eta eskerrik asko baitaren nola ez Massimo Moreno koroari eta musika eskola bereko irakasle diren Nerea Aizpurua eta Ainara Arruari euren ahotsekin, biolontxelo eta bibolinarekin gure hitzei zentzu gehiago emateagatik. Mm-hmm.
Bueno, galdakeko udalak apustu garbia egin du gure herrian gertatutakoak ahaztu ez daitezen. Justo hace un año, además, se acondicionó, por ejemplo, la entrada al refugio de Chimiolarre y se diseñó un recorrido urbano de la memoria para conocer lugares significativos que fueron escenario de aquella guerra y que se verá ampliada con 5 puntos más. Mañana, por cierto, se va a hacer la primera visita guiada de ese recorrido ampliado y también hace un año que se editó la publicación Galdakao Guerra Civilean, Galdakao de la Guerra Civil, y se inició el proceso de recuperación de los restos de Pedro Asúa. Por otra parte, Aranzadi está realizando un trabajo de investigación sobre vulneraciones de derechos en Galdakao, para lo que seguro muchos de vosotras y vosotros habréis dado vuestro testimonio. Gertatu zenaren beste bilketa lan bat labetik atera berri da, Xabi Ealo kazetariak sortu duen Udaberribako urtea dokumentala. Gogoratu, gaur bertan aurkeztuko dela arratsaldeko 7:00 Torre Zabalen. Se están dando muchos pasos para la recuperación de la memoria, pasos importantes con mucho mimo además y trabajo del ayuntamiento y personalmente de su alcalde, jarraian gurekin Iñigo Hernando alkate jauna. Gaur hemen, mentxe bertan aurkitzen gara, orain dela 85 urte, Galdakao betiko markatuko zuen gertakari izugarria oroitzeko. Belenaldi horietatik, gaurdaino, igariotako historioa. Amama eta aititen kontakizun horietan, tropa fasistek gure herria nola bombardatu zuten azaltzen zieten. Beraien semealabei, eta horiek gure belaunaldiei. Sarrazki hori, Galdakaon hiltzatuta geratu zen. Gernikan, Otxandion, eta Durango bezala. Las bombas lanzadas en aquella primavera de 1937 tenían un objetivo muy claro: realizar el máximo daño posible a un enclave estratégico como Galdakao, nexo de unión de la Vizcaya interior con Bilbao. De ahí toda la infraestructura del cinturón de hierro que estaba dentro del territorio de nuestro municipio. Éramos la antesala de la entrada de las tropas fascistas a la capital. Aquellas bombas lanzadas el 19 de mayo de 1937 y demás mataron a 40 civiles, 32 de ellos galdacostarras. Una huella imborrable que el fascismo ha dejado en nuestro recuerdo y en nuestro municipio. Zenbaki gordinak, denborak aurrera egin arren, oraindik gure memorian gordeak. Agian, zauria baretuz joan da urteen poderioz, baina hor dago bizirik. Eta ez da edonolako mina, hainbat sufritu duen herri honetan. Ziurazki, bombardaketaren eguneko galdakostar guztiek beraien burua arriskoan sentitu zuten. Askotan saiatu izan naiz, imaginatzen nolako izango zen garaiko Galdakao horretan, hegazkinak heltzen ikusi, eta bombak herrian jausten zirela entzutea. Herria zutan zegoen, zua eta zarata edonon. Eta imaginatzen saiatzen naiz, nola egin zuten korrika askok, iratzean dagoen babeslekurantz. Hildako gorpuak, Olasako etxetik banatzen ziren bitartean. Herria asko aldatu da, 1937ko udaberri hortatik. Arkitektura, gizartea, ohiturak, baina hemen gaude. Urte hurren hori gogoratzen. Eta hori da instituzioen beharra, beste ardura askoren artean. Memoria bizirik mantendu behar dugu. Ezin dugu gertatutakoa ahaztu. Muchas veces escuchamos las palabras verdad, justicia, reparación. Y dentro de esas tres premisas, debemos seguir haciendo ejercicios de memoria como el de hoy. Profundos ejercicios de memoria para mantener vivo el sentimiento de todas esas personas que sufrieron en sus carnes aquel ataque. Y todas y todos los que hoy estamos aquí presentes, sabemos que duele volver a recordar todo aquello.
pero es un dolor que va unido a la necesaria recuperación de la memoria histórica. Zentzu horretan, herriko memoria historikoaren errekuperazioaren lanetan sakontzen egon gara, Galdakao Gogora eta Arantzadi elkarteekin batera, adibidez. Lehen aipatu da, Pedro Asuaren kasua. Pedro Asua Galdakostar fusilatoren gorpuzkinak, Jakako hierritik berarrira ekartzeko lanean aritu gara. Eta hemen esan dezaket, jada, Aragoiko gobernuen baimena daukagula eta espero dugula, laster, Pedroren gorpuzkinek merezi duten aitortza jasotzea bere herrian, bere zenitartekoekin batera. Bego, Josu, bezarka handi bat, helmuga oso hurbil daukazuetan. Porque para saber y entender quiénes somos, debemos conocer nuestro pasado. Casos como la recuperación de los restos mortales del miliciano Pedro Asúa Subiao o este bombardeo deben ser documentados y divulgados. Y como antes he mencionado, esta historia se ha transmitido de generación en generación y así debe seguir siendo. Es nuestro deber y responsabilidad. ¿Quién sabe quién estará en mi lugar dentro de unos años? Pero lo que tengo claro es que deberá seguir recordando lo que pasó para crear una sociedad mejor en la que lo sucedido no vuelva a repetirse. Y sentir orgullo de que Galdakao no olvida y sigue trabajando en la recuperación de la memoria histórica. Azkenik, udalaren izenean, gure herriko memoria zaintzera animatzen zaituztet. Interesa duenak, gertatutakoaz galdetzera jo dezala. Dakienak, transmititu dezala. Instituzioetatik, bultza ditzagun horrelako ekimenak. Galdakao Gogora bezalako elkartei eskerrak ematea, baino zer geratzen, herriaren alde egiten duzuen lanagaitik. Eta denon artean, datozen belaunaldi gazteei, memoria historikoaren garrantzia helarazi diezaiegun. Argi izan, batzuek izan zirelako, gaur gara. Eta gaur garelako, beste batzuk izango dira. Jarrai dezagun memoria lantzen, oraina eta etorkizunaren zutabea izan dadin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate jauna. Hemen dugu etorkizuna, katea, eten ez dadin, oroimena pizturik manten dadin. Eskerrik asko beraz, Bengoetxe Institutotik, Elesalde Institutotik, eta Eguzki Begi ikastolatik zatozen neska mutilei eutxi transmisioari, porque sí, tenemos quien coja el testigo. Ahora el alcalde, en nombre del pueblo de Galdakao y tres representantes de dichos centros educativos, como futuro que son, van a hacer una ofrenda floral.